Osa, nez naturan maitale handia. Orduan, guzentzait joatia naturara, kirola itea, naturan demora pasatzea, eta saiatzen teintzen ere nola jokatzen duen naturak, pixkot azkenez, mituk hori badute, ez? Mituk zer sortu ziren, azkein naturen teintzeko, pasatzen ziren gauzaren teintzeko, orduan, badut, hainbertzeko elkartasuna naturakin eta pasatzen diren gauza hauekin, nire jaio naizen tokin ere bai, ez? Azkein dena da mendia, dena da, txikitatik aitz lotu gaude mendikin. Orduan, pixket hortikan heldu zein nik uste gure basotan, gure menditan eta gure mitukin hortaz hitz egiteko nahia. Bai, ni berdin. Beti esaten dut txikitan gurasoek kontatzen zizkigutenean historia horiek ez. Nola, kobazuletan mari bizi zen, da basoetan basa jauna edo lamiak ez, erreketan. Eta gero nola gu geratzen ginen adibidez, 12 urtekin eta mendian lotan, gaueko entzuten genuen, ez? Bere haizea bere ahotzan bilakatzen zen esan ez gaueko entzat, ez? Eta geratzen ginen hori isilik, eta batean zozer entzuten genuen, da ostia gaueko ezak izer, eta geratzen dut, kirikino bat hor, batean, ez? Olako akin ditugu, eta orduan eske, nik uste naiz eta auki, igual atzerriko erreferenteak, zen nire referenteak ere badira, Terry Gilliam, Guillermo del Toro, edo Neil Jordan, adibidez, edo kasu honetan nire Jackson Christensenean, ja, 20. mendeko hasierako film hori sorginkeriari buruz, oso boteretsua txuri beltzean da. Gure referente fantastikoak atzerrikoak dira, nire adibidez, nire hemengo erreferenteak gaztelerazkoak ziren. Adibidez, Alex de la Iglesia, Enrique Urbizu, Pedro Lea, naizta Pedro Lea kelarre egin zuen ere, guztut euskeraz dagoela ere, edo bi hizkuntzetan grabatu zituen, edo bikoiztu egin zen ez naiz oso ondo goratzen, baina gure referenteak ziren kanpokoak, fantastikoak, ez? Orduan, karo, guk egin duguna nire uste, da gure tradizioko material guzti hori, eduki hori, gure, maite dugun zinema horrekin nahaztu erabatean, ez?